urte arregi garate. Etxe zan asko txikoa, basarri bateko da, susula. Susula basarri zean. Basan amen jasotako da. Baina amama esan amengu da, Santanderreko basan. Amama, nire aman aizta bat zelan hor, neska jarra zan. Da, zeukan alkideta basarri baten, basarri izan han, esan dizutela. Kuarto bat, hila bat, eta abiz izan. Da, jute zan, merkatura, telak eta saltzera. Abiz izan haura. Ez apopilo bere independiente. Basarri haura, zan basarri zan normala baina. Andara bat bizi zan bakarrik oso nahuzu izan, da gizona zagan Ameriketan pelotari. Da, ez dakit etorri zan sekula gizona gizan. Beste bat, ez haute nuen, subizan frentian, zauren bi basarrik, baina batekin zakaun bastante harremana, netia zakan harremana, da, usten dut eskumaku da ziala arek, osea, baina jente hona, baina, da, mutil bat junzan, voluntari zero reketi egin usten dut, eta gero etorri zan, hankie bat gisa. Atzo da honetan pizkarate, akomodan. Pentsatzen, no? Angonezka zian, basan Ramonita gaztiena, nire eran ni baino gaztiena. Ramonita, eta hori eskondu zen, haren gizomak zinu manetxe zara lana, baina sekulo ez nama nik. Bikelete... Diputazioko etxe bat. Bai, da, abandonatu zaudan, gerratean bora, netza. Antzorde zen bomba, gertatza sartuta, da, bueno, azalan amitze ginen, nika, boa, mamostukten nahi gazen. Ginen, nina, nagoen, basarri zen, ba, nikun itzen, fin de semana pasatzen gara, eskolak ere zaurde zen, jentia igezika eta antzaurde zen, Ameroko Ibarko jentia sozialistak eta PNV-kuak eta tanazo de zen, markinan, zerian, batzuk esan. Anjate zeben, agaretxe zeben, nik ere janaban moibaiz, da esate ziren etxean espadakazu etorritxa, ez tropak sartu baino lehena. Bai, bai, bi egun, ero eskolarik ezagun ja, Donostian sublegoziala militarrak eta basatozela moruak eta dana jente guztia ingezik. Nire familizatik geratu zen gaitxa eta arreba bat geratu zian. Eta amen? Ni neurat bat geratu zian amen. Eta beste da izta bat sarrena nobizua zaigan. Arek nobizua ezin aldein zaban. Gero frantzian eskontu zian. Bai, hamen hori dagoan gerria PNV eta gorritxea orduan ere zaudan, erdina. Bai. Gu bizi ginen San Bartolome kalien familia eta goiko pisuan bizi da zan, da zian nazionalista ziren. Da ez, pizka fascista txamarrak. Tradizionalista? Bai, bai, da jente hona, eta zauken ama plaetxeak da, zan, ama zan. PNV-kua, da ze bronka ubitze zeben, neke nintzen, orduan erditzen konturatzen. Erditzen konturatzen, zen. Etxean ubeza bat lehenko pizudan are karlista zian. Karlistak. Arte zeben periodikoa, periodiko zeinek ikunetan, baina autobusu zauden amen, esperantza ero, autobusu zuri bat. Da askotxirako zegoen beste bat, gorrisa, askotxirako zegoen hori eta estaziotik, da zurisa markinara eta herri horre, Familia. Bai, familia zira. Baina gorrisa zegoen, markina. Bai. Hemen zaren onaino bat dago zian, hau frente egin zen, zazpile betien egin zen. Hemen frentia, eibarren gorrisekin, gurrekin. Eta, Eldo Ibarra, hartu zeben eta esatzen zeben moruak eta, bueno, gero akusina bat, bueltan. Markinat etorri nintzen, zazpilde bete pasua eta hori zabaldu zanean, eurak anurra akusian. Eta, hor, zuen, hor, zure da kasuen etxeetetek, hor kanioi bat, kalamudara begirea zauden, kanioi bat. Baina, hanen nik kanioia ikusten lan. Egunero pasatzen izan kalera juteko, errekauak itxinata.
nik ez dakitxe... Egoi bartarra zauren lekutik, eskilera bajatzen zituen, al, batzokia, alban piso baten ero. Bai, badakit nuen. Eskilera bajatzeko galera, jota, jauzi biharrian, kruzizian, saltaga, basaua, ergoibarko bat ere basaua nan, basaukein batzuk esan, baina gero gara etorri zian, zazti bete pasaltata. Beste batzu bat konzion Frantzia da, eta... Bizi ginean lagoan, ba, nik uten nintzen, basarri zazekan atzeko atia. Bai. Urte zezaban, zera, terrenuetara... Bai, pizkaz Bilbo partera edo. Atzera, bertara, eh? Bai, bai, bai. Olan, hola, zagan, gero, mendisa zauen segituan, zerai handi bat, akorda, honi... Kontabila zan dedi, zera, kontabila. Abilu bat etorri zan, da, batzu egun zian, aurretik beste neko batera. Txaraka ere badala, txaraka zan, bai. Han ere bizi zian, hori, ezaguna zian baina. Ba... Gero beste etxia da, esan ditut, bineste, ankie bai zion, etxaren onduan da, bestia, basarri zian. Bai... Uartetxe, mekano, nubatzen, da, korda duzin, da, Ramonita hori izan, nire datik, ni baino gaztitxo gu. Ba, nire gure kontu. Ointzut eta txaraka amen da gero uartetxe gola, dao. Bai. Bueno, bidian da, eskuman daure horrek. Zubixa pasalta atxe, zubixa amaitzen da nekudan, daure horre bat bimbi bezazbin, zauden. Ba, azina izan ekin lehen. Bai. Ba, abiodeak etorre zian. Da, batzue, ba, juntzian, txaraka aldera eta mendisa zauran pitzatola. Da, likurita, basarri zazakan, atia, beste aldetik sartzeko. Da, ni, alakunitzen, soguetan edoten dira da horrek, urre jausteko... Karkabak. Zera... Faijabak. Karkabak deitzatzeko, karkabak. Da, ba, urre jautago. Ba, kusin dituen, han eskartu ditzen. Bala, zeren ez da nahi guztia, raso, afeitao. Zer, bomba, esan duzia, basauken izena bombarek, segadora, zoztak. Danda limpio. Dania nago handa, pensan zuen bestaldeku da, nire arrapo zirela. Zer, tokau zaman baten sirenieru kampaiak ezak izan gotzen ziren. Abioi eta etortzen ziren nien. Eta han zera bajatu, eta da letxe, eskineran bera. Orduan refugizioak zaldezen, nun baitxan nik ez dakit nun baina. Ezaten? Ba, esan gizut. Goizian, jekin izan nien goizian. Geratik, kuartotik, ikusin itxuan danakan. Zaldixak eta mulak eta danakan, anzartzen. Etxe, gure etxe beha, bertan. Da, intenten zuen, intenten bez. Esan dizu basarri sakala atzetik atia. Bai. Ba, gu etxe aldenian etxean, lapurretan etxe duten soldaduak. Handi sartuta. Raketeak? Bai. Erropak eta lazien eriko lopuzo. Baina, nakan gauza ondilege, baina, dana kajoi guztie, dana. Ba, haso bat dejabana bat, eta dana mulluak, mullos beteta eta soldaduak eta... Hoi mulluak eta kargak eta obixak eta kanadia eta olako armak eta... Gainera... Hoi zuria, arekin, pan blanco, kon franco, pan blanco. Handi egin, urte bete, zein de betera, ame, jata egin betuen berdina, obixak. Te... Franco getxe zaman Galizia Argentinatik erosita alemanen izaldu. Baina nire ez nintzen egon go Martinean. Nire zalde zen dut? Nire segiduan, zazpilei betita pasalta etorri nintzen. Eta... Gara bolean? Urrengo unian, eropi egunen, segiduan. Ez dakit, zer etorri nintzen, zeinekin, nik uste dut etorri nintzen, kanbioien batekin, basalgoi beritaldan. Markina bai, Markina gainera gero azkenean kampo aldera botatzen zituen, osea, entrabara eta sarrera eta
gure etxietara eta abioia horti pasatzen zian gure etxeganetik, esaten gaten olaz, kalamuatik eta ba, gura gora eta gerrikara eta dara. Kainonazo baten beldur edo? Ba, hori kainonazo bat onzian behin, hori bai, bai, baina ez hola konstante, hori esaten. Gogoratu, bizi zian akan. Basan Bergara esaten ziren, bat, eta gero usten donik Arrieta ere, Arrieta honen aitza. Bai. Hori ere, han egon zala. Baina, da, Gabilondo, lehen aipatu dugu, ba, Gabilondo. Bai. Haura biltzen frenti eta rata eruaten Kanaria. Bai. Zaldixekin da. Baina zena sakan horrek izena. Gabilondo, garrate. Hora. Ba, han errekan igerixan, da, gero txian, da, perrotxikotara ere juten izan, han dezegiduan zauen, bendixa. Bai, uste. Bai, bai. Bertan. Ez, eh? Ola, entzuten oan igual, batin libera, ero hori, ba, nik inorren nerman esatzen gainera, markina, da, baina ez, txatan toka hori egin. Nei, akordan, hori, esan zei erakuteko eta baten ero bitxak guretza, Kanarian bila. Bai, bai, bai. Barmita bateki. Jute zan, ugartetxera, jute zan eretia, harik ezakan harremana. Ba, ni makarri geraten izan, etxean. Bai. Gero, gerra, ostian, gerria maitxuta hona korri zan. Bai, bai, bai. Ez, ja, suspendido. Haura harrapen zuen batelak eta harrapen ziren zartu ziren ean beste aldetik ez da gitxe gozan plazarik ere, ez dut dute lanik inzegoen den egoren. Erboi barren... Zegiro, zaba. Dana moruak. Dana plazatzen gitxe, hori... Hori dana kotxe beteten moru edamek. Eta gero akordan nahi bat Italia nuak eta... Italia nuak eta... Alemanak. Alemanak. Botuekin. Elegante horrek, eh? Zer, uniformauta, zauken espilu gara, para ikusteko. Retroizor. Amorrazte zian da. Bai, egon nintzen, en karabantxel alto. Iru urte, Madriden. Kadroan. Eta ondinik, ondinik bau esan, ze karabantxel alto zeuen? Zauan gentia, gobe presioneruak eta pasabe zen. Baina, zeinek esaltu zen zuzien, gero, permisua, lehenengo permisua hamaika hile betera eman zirte gure. Abertzea etxik eta gentiak lehemos dago a los prisioneros, porque muchos están casados y tienen hijos, esan zirte nan. Zandik iru, iru hamaika hile betean, ezin eman permisorik. Gero eman ziren, handik, ez da izan madre bora, beste hile beterako. Da gero eman ziren, hiru hile beterako. Da gero lanera, tenetzen. Hore. Zin badan, zin mazartuta. Esperantza, ba. Da gero militarizan. Gabilote kompania, ba. Gabilote. Pistola gine, zitzuen da bomba gere bai. Bomba de abiazio horako. Hore, eh? Lana, eta da hori. Bomba, bomba, bueno. Txizuen, anila bat epin nintzak punti etxizkibaren da gero roskan terbizien. Da hor du da hone... Agro roskan dut egitxeko. Bai, terrajak, terrajak. Eta esate ziren, si hacéis tantas palabras, tres de la tarde fiesta. Penseizu, Gabilondo y compañe. Da, dana, seguido egitxekin duen. Usen dugu nire, si hacéis esto hasta las cuatro, den zola egitxeo. Quintana, bueno, sarra zan hori, sarra, de gure aldean sarra. Quintana, hamen bizi zian, baina ez nari gogoratzen horrein hori. Ni dakit, lagun batek esatzen ziana. Berak ekusitxa, bero ekusitxa, ariuntamentuan, etxe zegoen juiti juga. Juiti juga. Eta pena de muerte, maten ziren. Bi zian, bi anai, bizi zian, hor marzal, duan... Zegi, zegi.
artikulu egola da Keipo de Llanotik. Zera, Keipo de Llano, de Llano y de la basura. Ruin baldón del ejército. Da gero atzia zatorrena, jo, puta, ze badera. Eta, gero, beste periódikoa baitxan korrexia zan republika nua, así no se puede seguir. Hace falta disciplina y disciplina y organización. Gero pasatzen zan, gauza bat, esaten zuen, no? ¿Quieres ir a desfilar? Y no, te daremos la camisa al Condalía. Me dio tu recatán, profesora de canto, de los Anaití, te daré, que la hayan mate de ropa, y que tal, eso es. Te daremos una camisa, ¿y por qué no vas a desfilar? Y tal, y no, no, me tal. Ahora ibas a dar. Y ese es un emate documento, y que iba a reajuste con ese es un emate en salvoconducto. Desfilatu ezkero eman itxotzuen. La gente askoa. Horretz. Salbo konentu da, txokantia da, erosein efeir bat azizun. Euretakoak, garaiztak, gero. Bien, meia, efeir mena. Aibarren zinera juteko, ero plaetxia, ere jutekia, plaetxia. Zizun kontu? Ez, ikusi, horrek anai bizi, esan dugur. Ba, anai bi horrek. Eta gazitxuen ayuntamentotik. Hanen ziren juizio, kapitan bateo. Gero, eta gazitxuen ean, kanposantura eroa zitxuen, kamibi baten hori. Kapitean, entzute ziren, no, no quiero morir, no queremos, no queremos morir. Zizizin, bi... Basar etxarra dian. Hale, kaso, que maliziarik eta... Ahora, Mexikon bizizan ba. Zai. Hiltzane, industria da zian. Da, zian horrexak. Baina, industria da, zauken talero bat egizunak, eta kaso, Mexikon bizizian. Da, bueno, Mexikora gero guzian. Kale, etxe ziren handia, hili ebagi. Tienes que limpiar la calle, o sea, la plaza... La plaza... Anolakutazko. Da se echezo, mira, eguan reko, ama bizetan, pun. Kusi zaila, gentiga ikutzen da izan. Bai. Ba, hori bai, hori bai, entzute zan, gabian, igual, pa, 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 bertan da hori. Jarregi. Zin, kusten du, bueno, gerria irabazen zebena, goitxik. Habio ya, habio ya.